Astebururako plan bat proposatuko dizuegu orain. Badakit oraindik ostirala falta dela astebukarara iristeko, baina planak aldez aurretik prestatu behar dira. Balmase da ezagutzen ez baduzue, jakizue leku xarmangarria dela. Eta handago San Roke hotela, historia handiko ostatua. Lierni bertan izan da. Kaixo, Jaime, zer moduz? Ondo. Azte ate puska daukazuten hemen sarreran. Bai, handia ez da? Ene. San Roke hotela, zenbat urte ditu eraikin honek? Bueno, edifizio hau egin zen 17. Mendean. Balmaseko gizon bat, Juan de la Piedra, eraiki zuen konbento bat egiteko 17. Mendean. Oin 25 urte arte, hemen egon diraz klausurazko Clarisak monjak, eta oin 20 urte eraiki zen hemen hotel bat. Eta ate zahar hau? Edo antzineko ate hau, hobe esan da? Antzinako ate hau da gauza kurioso bat, klausurazko konbento guztietan egoten dana, da torno bat, kanpotik jentea ekartzen zuten gauzak, eta eurek pastelak edo gazak egiten zeruen kanpora ateratzeko. Hau da, Jaime, logeletako bat? Bai. Zuma dituzue, guztira? Bai, konbentuan daukaguz 21 gela, eta hau apur berezitxoa handiagoak, Madre Superiora izan dakoa, hemen egoten zena. Begira, eta horrek jendari ez dio inolako zarik ematen ez, da? Ez da sarma ona, ez? Dana dela, gure helburua beti izan da, gelak lehen izan dako zeldak, bezalakoak, mantentzea. Bitu, Lierni, hau da beste motako gela txikitxo haua, baita ere osoak, ez? Jende askori guzteten jako mota honetako gelak, zedirez batez ere negurako oso gozuak. Jaime, hau da jatetxea, benetan jatetxe dotorea daukazuela, eh? Lehen izan dako monjen refrektoria, eta eurek hemen afaltzen zuten, oin etortzen da jendea bezala egiteko, ez? Eta zer jaten zuten, hemen bai gainean ikusten dudan hau, ala beste zerbait? Bueno, ez dakigu. Pentsatzen dut, eurak txarto zutela bazkaltzen edo afaltzen, ez? Gu ipiniko dugu hemen, gure batetik Kastillako ildotza eta pantzineta. Hau da, indabak egiteko putxera. Gauza tipiko bat gure jatetxekoa eta baita balmaserakoa, ez? Hemen ikusten dugu, putzu bat ere mantentzen duzutela, patio honetan. Baina ez dabil, ez da, urik ez da. Bai, hor dago. Bai, badago, bai. Gure oso lasai doa gure eta transparente totala. Zehazki non zaudete kokatu da? Bueno, gauz Balmaseran, bila historiko bat, eta hemen hasten da, konbentu da lekuen, alde historikoa. Hemen egiten duz, ezkontza pribatuak, azken baten. Bertan, jendea bertan ezkontzen da, ez da jatera bakarrik etortzen, baizik eta hemen patio honetan? Patio honetan ipiten direz dana zilatzuriak, eta, Balmaserako udaletxeri esker, etortzen dago, bai, alkatea edo konsejal batek, eta egiten direz boda ofizialak. Leko polita ezkontzeko, eh? Bai, uste bai etz. Asteburu bat hemen pasa nahiko bagenu, Jaime, gutxi gara beraz zenbat ordaindu beharko genuke? Bueno, normalmente, euro gutxi gora bera daukaguz tarifak, gero egiten duz, segun fetxak eta hileak, oferta batzuk. San Roke hotela, historia handikoa, goxoa eta xarma berezikoa. Balmaseratik, Lierni Agerrezabala, Euskal Herria zuzenean.